Hasieran nik uste dut bi proiektu diferenteak zeudela. Bi proiektu edo bi behar, gizartean bi behar diferenteak. Alde batetik trenbide sarea, erkidego autonomoen barne, zarkituta zegoen, berriztu behar eta inbertsio importanteak egiteko beharra zegoen gaurkotzeko eta hobetzeko sare hori. Eta bestaldetik zegoen eta badago Europarekin batez be trenbidea hobetzeko beharra. Baina problema izan zen proiektu bi horiek batzean. Proiektu bi horiek batu ziren Euskal Y-koan edo HT delako proiektuan eta geroxeago konturatu ginen edo konturatu ziren bebai proiektuaren sustatzaileak sakoneko arazoa zegoela batuketa horretan. Batez be, barne trenbide sarean lotuta zegoelako bidaiarien garraioarekin eta Europarekiko loturak alderantziz importantea dire batez be merkantzien garraioagatik. Herritarroi emango digun zerbitzuari dagokionez, Bilbo, Gasteiz eta Donostia lotuko ditu abiadura handiko trenak. Hainbat adituren arabera, horrek beste kontraesan batzuk agerian utzi ditu. Lurralde desorekarena batetik. Pentsatuta dago batez ere erkidego autonomo mailan hiriburuak batzeko. Orduan komunikazioak hobetzen dire hiriburuentzat eta ez hiriburuen artean dauden herrientzat. Bestetik, errentagarritasuna jarri dute zalantzan. Datuen arabera, Espainiar estatuan ez dago errentagarria den abiadura handiko trenik. 8 milioi erabiltzaile behar ditu trenak errentagarria izateko, eta aurreikuspenen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan 2,2 milioi erabiltzaileetan geundeke. Linea horiek oso rentableak nik uste izaten ari direla, adibidez, Txinan. Txinan egiten ari dire linea asko, oso rentableak direla, horrezagatik nahi zuzen. Biztanlego handiak direlako eta hiri handiak batzen dituztelako. Hori guzti hori kontuan izan da ordea, proiektuarekin aurrera eginda. Zalantza honakoa da. 9.000 milioi eurotik gorako aurrekontua duen proiektuaren erdia egin ostean, aurrera jarraitu behar alda. Uste dut dagoen moduan egonda, proiektua aurrera joango dela. Atzera jotzaren edo ez egitearen koste politiko ikaragarria izango dut. Orduan, modu baten zenbestean ziur asko aurrera joango da. Kontua da, irtenbide logiko bat emateko oraingo egoerari, egin behar dana gure ustez da alde batetik. Aprobetxatzea, kontutan hartzea egindan egitura eta kontutan hartzea herri honek garraioen aldetik dituen erronkak. Hau da, trenbide barne sarea hobetzeko beharra eta bestetik Europarekiko konexioak hobetzeko beharra. Gu planteatzen ari gara irtenbide moduan aprobetxatzea erdiekina dagoen egitura hori ohiko abiaduran. Ez abiadura handian, eta horren abantailak izango lirateke alde batetik merkantzienekin kompatible izango litzake, Europarako eta Espainiarako garraioak errazteko, kosteak merkeagok izango lirateke, 1.000 milioi gutxiago inguru, eta tarteko geltokiak egiteko aukera zabalduko litzateke.